pozik nago, haintzare dagoelako nire aldamenean. Nolabait ere liburu hau berrargitaratzea nire biografia profesional vitala berregitea da. Eta entzanek horre zeregin importantea du, eta biak betera egotea oso ondo dago. Eta horre biak guzki hartuz, bizien gara bezala, eta kodexe oso bizitzen, puntontan gaino bitxerea, eta politia bizitzen. Poeren liburua, erratalanikoa oso ezaguna da, eta ez dut uste gauza hondirik esan behar danik egileari buruz, klasiko handi bat, eta klasiko handi bat izateaz gainera, bentaja bat du Defoeren aldamenean, eta da beti modan da. Eta beste asko ez bezala, igual izango dira baino idazle hobeak edo maila berekoak, baina hau beti modan da. Zergatik dago beti modan? Batez ere eraundako kontakizunak, itzuminezko kontakizunak idatzi zituelako. Eta bildurra hundia baten dutenak gainera, orduan horrek erantzik dio, moda jotasun hori. Nik uste dut batez ere gazteen artean, jenderen artean, bildurra pasatzea oso gauza polita dela. Nire gustatzen zait, salan, eseri goxo-goxo, zeioi eroso batian, euriari bali badu hobeto, txegiten bali badu hobeto, kanpuan jakina. Barruan bero, eta bildurrezko liburu hartu da, bildurra pasako. Orduan hori beti dago ondo eta beti da atsegina. Jakin da, gezortazko bildurra. Orduan, poek hori lortzen du erabat, bildurra komunikatzea erakorleari, eta seguruna hori psikologak eta esan dako dute, baina hori gazte jendeari, hori sensazio forteak edo gustatzen zizkie gehiago bestei baino, eta ordu, eta esaten dut, institutuko jendeak eta baita ere kontuan hartzen dute badakit. Adina bakarako oso interesgarria izan bizketa kontakizun hauek. Irakurlak harrapatu egiten ditulako. Ez da hemen hitzaurrean, nik egindako hitzaurrean, noen dela 11-12 urte irakurtzen ditu nahiz lehen, eta ez dago bezki. Eta esplikatzen du, bildurraren izkumenaren erabilera da hori, edo Allan Poeren idazketan, eta mundua, alde batetik uste dut idazketa bai bintzat, oso logikoa da, oso zorrotza, oso logikoa, premisa badago, premisa horren garapena, ondorioa, oso logika hondizen idatzia. Eta logika horrekin guztiarekin transmititzen digu bildurra. Eta sentiarazi